Berlindarra, baina atarrabian adoptatua. Jaietako suziria bota zuen. Ezinbesteko eginkizuna du bere taldean. Kapitainaren besokoa darama eta atea benetako gudari gisa defendatzen du. Emakumezkoen eskubaloiko lehen mailan jokatzen duen bigarren urtea da. Replasa beti onakekin. Taldea eta zaleak bat eginda daude. Gaur, Olaia Luzuriagarekin solasten dugu. Kaixo, Olaia, zer moduz? Kaixo, egun on, zer moduz? Beno, konta iguzu pixkatxo bat gehiago zuri buruz, Olaia Luzuriaga, gehiago ezagutu nahi dugu. Nongoa zara, zenbat urte dituzu, non ikasi zenuen? Bueno, 22 urte ditut, Iruñakoa naiz, Donibaneko auzoaz, eta bueno, San Fermin ikastolan ikasi nuen, eta bueno, hasieran anaitan hasi nintzen jolasten, hona etorri nintzen arte. Zergatik eskubaloia, Olaia, eta ez futbola ala saskibaloia, beste bezalako beste kirol batzuk? Ba, egia da ni txikitan, itsakora ikustera joaten nintzela, eta bueno, egia da jokatzeko aukera ez nuela, ez? Beti kirolak egiten nituen, anaitaz, badut, etxetik oso gertu, eta ez zegoen, baina gero urte batean jarri zuten, eta esan nien nire gurasoei, hasi nahi nintzela bai ala bai, eta bueno, hor hasi nintzen, horrela sortu zen. Betidanik aritu zara eskubaloian ala beste kirol batzuk, probatu dituzu? Bueno, uste dut denok bezala txikitatik, pila bat gauza, ez, egin nuen judo, egin nuen gimnasia, igeriketa, euskal dantza ere, baina bueno, azkenean eskubaloiarekin gelditu naiz. Eta zenbat urterekin hasi zinen? Ba, hasi nintzen, alevin kategorian, direla 11 urte, 10-11. Ze taldetan hasi zinen? Anaitasunan hasi nintzen. Eta ze taldeetatik pasa zara honaino, beti honakeraino iritsi arte? Ez, bakarrik jolastu naiz, bi talde horietan, eta 17 urterekin deitu ninduten, hemen beti honakeko zilarrezko, taldetik, eta bueno, pentsatu nuen, baina azkenean argi izan nuen eta etorri nintzen. Zergatik erabaki zenuen Atarrabiara etortzea? Kostatu zitzaidan, baina egia da beste taldeko bati, deitu zioten ere, eta bueno, azkenean aukera oso polita zen guretzat, 17 urterekin ja zilarrezko kategorian jokatzea, aukera oso ona zen, eta azkenean pausoa eman genuen eta hemen etorri ginen. Noiz izendatu zintuzten kapitaina? Pues uste dut ja hirugarren urtea dela hau, daramat hemen 6, hau da 6. denboraldia eta igual ja hirugarrena. Beti izan zara atezaina, Olaia, ala beste posizio batzuetan jokatu duzu? Ke ba, ni hasi nintzen, jokalaria izaten eta ez nuen gustuko bat, hor atezaina izatea. Baina, bueno, egon nintzen konbinatzen zentral, lateral eta atezaina, pues, kadete, bigarren urteko kadete arte, eta ja, erabaki izan behar nuen. Eta egia da oraindik pena ematen didala, ze asko gustoko nuen, baina bueno, ja oso gustora nago atezainan moduan, eta bueno, nahiz eta hasieran, ez zitzaidan gustatzen, orain ja, evidentemente nahiko eroso nago hor. Eta hortxe geratuko zara, ala Espero dut baietz, ja. Bale, eta nolakoa izan da bidea, hasi zenuenetik orain arte, prozesu guzti hori? Ba, egia da, nahiko ona, ez? Bi zati izan ditut nire etapan, eta da hasieratik alaitasuneko, urteak, izan zirela nire baseko urteak, ez, azkenean, lehenengo urteko juvenil arte hor egon nintzen. Eta gero etorri nintzen hemen eta izan zen azkenean, beste pauso bat, ez? Uste dut asko hazi naizela hemen, etorri nintzenean, ze, bueno, urte oso garrantzitsuak izan dira niretzat, Esperientzia asko izan ditut, baina bueno, egia da Anaitasunan ere nire baseko etapa dela formatiboa, hor egin dut. Pentsatzen dut esfortzua, disiplina eta jarraikitasuna ez direla falta izan, ezta? Ez, ni oso pertsona oso exigentea naiz nirekin, eta gauzak oso ondo egitea gustatzen zait, eta bueno, asko lan egiten dut eta asko exigitzen naiz, ze gauzak ondo ateratzea gustatzen zait, eta bueno, egia da horrek ez duela ezer aseguratzen, baina bueno, gustuko dut disiplina, gustuko dut ba, bueno, hori, egunero lan egitea, eta bueno, beharrezkoa da ez, bestela ezinezkoa da lehenengo mailako talde batean jolastea. Noski hori esan behar nizun, are gehiago orain lehenengo mailan jokatzen duzuela, aldaketa nabarmena izango da, ezta? Bai, egunak, osea, egun asko egiten ditugu lan, ordu asko, polikiroldegia ja da gure bigarren etxea, eta ordu asko egoten gara bata bestearekin, lan egiten, baina bueno, eske beharrezkoa da, ez? Uste dut konpentsatzen zaigula, ez? Badakigulako gero horrek askotan, erreflexatzen dutela bere, ba, bueno, taldekoemaitzetan, baina bueno, denok, taldean gauden guztiok badakigu zer dagoen eta asumitzen dugu, ba, bueno, gustuko dugula eta horregatik egiten dugula. Nola entrenatzen duzue? Adibidez, zein da zuen asteko martxa? Ba, bueno, astean 8 entrenamendu egiten ditugu eta gero larunbatean partida jokatzen dugu. Eta orduan badira, 3 egun, bikoitza, egiten dugu entrenamendu bikoitza, eta gero beste 2 egun entrenamendu bakarra. Ba, eta bueno, ba, gero hori larunbatean jokatzeko. Kategoria maksimoan jokatzen duzuen bigarren denboraldia da. Nola izan zen igoeraren denboraldi hori? Nola lortu zenuten, nola bizi izan zenuten? Denboraldi oso polita izan zen, ez? Iritsi ginen igoko fasera, partidarik galdu gabe, eta ez dakit, oso polita izan zen. Ba, genekien aukera genituela, baina bueno, azkenean denboraldia oso luzea da eta ez dakizu inoiz nola joan behar den. Eta bueno, azkenean, lortu genuen eta bueno, oso espeziala eta oso polita izan zen guretzat. Partida guztiak, irabazi zenituzten urte horretan? Azkenean bat izan ezik enpatatu genuela, besteak irabazi, osea ez genuen partidarik galdu, eta bueno, horrek ere, ba, guretzat konfiantza ematen zigun, ez? Jakiteko posibilitatea genituela eta bueno, konfiantza izan behar genuela gure taldean. Ondoren ospakizuna iritsi zen Atarrabian, nola hartu zuen herriak, zer esaten zizueten kalean? Ba, egia da, denboraldian zehar, ba, jendea zegoela oso pendiente, ez, galdetzen zigun, kaletik eta animatzen zigun, eta pabiloia beti betea, baina bueno, egun hartan iritsi ginenean Lanzarotetik eta zegoen hor herri guztia bilduta guri itxoiten, bueno, eske oraindik emozionatu egiten naiz pentsatzea, ze oso polita izan zen. Eta nolakoa izan zen Gerreras Iberdrola Ligako lehen norgehiagoka hori? Ba, ni urduritasunekin, gogoratzen dut, baina ere gogo handiarekin, ze jolasten genuen etxean, jolasten genuen, Logroñoren aurka zeia ezagutzen ginen, eta bueno, oso polita izan zen, pabiloia betea zegoen, jendeak asko animatu zigun, eta bueno, gainera irabazi genuen, osea que oso ondo hasi ginen. Afizio handia dago herri honetan eskubaloiaren inguruan, ezta? Nik uste dut, ligako afizio berena dugula, eta bueno, horrek, partida asko irabaztea uste dut, laguntzen digula. Azkenean 8 jokalari gara, eta bueno, oso garrantzitsuak dira guretzat. Animazio talde bereziren bat duzue? Nik uste dut, ba, beheko talde guztiak, egunero etortzen dira, berdez jantzia eta bueno, 60 minutuak ete egoten dira animatzen eta kantatzen eta bueno, ospatzen, hau oso berezia da. Harrobia beraz, da beti hortxe dagoena, ezta? Bai, nik uste dut, hemen bizitzen den moduan, oso leku gutxitan bizitzen dela eskubaloia, eta bueno, hori ere probestu behar dugu eta bueno, baloratu. Beno, Laia, eta gainera, 2002ko Atarrabiako jaien suziria, zuek bota zenuten baita ere, nola sentitu zineten, nola eman zizueten albiste hori, kontatu idazu zer. Egia da izan zela urte bat non ospakizun asko, evento asko izan genuela, ze azkenean lehenengo mailara igo ginen, baina nik uste dut oso berezia izan zela, ez, gauzetako, ez dakit, nik uste dut inoiz ez dugula ahaztuko, batez ere hemengo jendea, azkenean pues askok beste aldean egon dira zuziria ikusten eta bueno, botatzeko aukera izan genuen, eta bueno, momentu oso espeziala. Eta bueno, Naiara eta Ailinek bota zuten, Bilabakoak, Atarrabiakoak, hemengoak, eta bueno, oso polita izan zen. Pasa den denboraldian, azkenean gutxirengatik salbatu zineten, zer gertatu zen? <laughs> Galdera ona, oraindik uste dut ez dakigu. Denboraldia zehar nahiko ondo ibili ginen, lehenengo denboraldia zen lehenengo mailan, eta bueno, genekien zaila egongo zela, eta bueno, azkenean liga regulara nahiko ondo egin genuen, baina bueno, gero playdowna jolastu behar genuela, zen beste hiru aurkariren kontra joan eta itzuli. Eta bueno, horrek gogor jo zuten, ez? Nahiko zaila izan zen, azkenean partidu asko ziren hilabete batean, eta ez dakit, oraindik ez dakit zer gertatu zen, baina bueno, garrantzitsua da, azkenean, azkeneko partiduan, azkeneko minutuan, salbatu ginela, eta bueno, horrekin gelditzen gara. Eta hortik ikastera, orain, ezta? Bai, azkenean, iaz asko nobatila batzuk giren, ez? Ez genuen kategoria kontrolatzen, eta bueno, nik uste dut honek ere esperientzia positiboa izan zela, eta bueno, lagunduko digula aurtengo denboraldia egiten. Aurten aldaketak izan dira, talde bakarra jaitsiko da, lehen bi talde jaisten ziren, positiboa izango da hori zuentzat, ezta, sufrimendu gutxiago? <laughs> Espero dut baietz. Bueno, 14ko liga egin nahi dute, eta erraterako aurten bat jaitsiko da eta hiru igoko dira. Eta bueno, a priori bai abantaila txiki bat da, baina bueno, ez dugu horretan pentsatu nahi, ez azkenean, partiduz partiduz joan behar gara, badakigu aurten igo diren taldeak oso gogorrak direla eta bueno, ez dela bat ere erraza izango, ez? Kategoria mantentzea, baina bueno, konfiantza izan behar dugu gure taldean, entrenamenduetan. Zuen artean ondo moldatzen zarete, giro ona dago aldageletan? Bai, bai, bai. Izan nuen entrenatzaile batek esaten zuen, giro ona izateak gero partiduan bi gol ematen zigula. Eta bueno, nahiko ados nago berarekin. Eta bueno, abantaila bat da, ez, taldean giro ona egotea gure artean, azkenean ordu asko dira, ordu asko entrenatzen, ordu asko bidaietan, eta bueno, giroa mantentzea oso beharrezkoa da. Eta zuri dagokionez, non ikusten duzu zure burua etorkizunean eta zer amets betetzea gustatuko litzaizuke? Amesten hasten baldin bagara, nik uste dut, kirolari guztiok, badugula amets bat dela Joko Olimpikoak jokatzea. Azkenean da, gorenekoa, ez? Ezin duzu zerbait handiagoa jokatu, eta claro, gustatuko litzaidake joku batzuk jokatzea eta Champions bat, eta bueno, <laughs> amesteagatik, ba bueno. Bueno, Laia, eta amaitzeko gu euskaraz solasten ari gara, ez dakit, aldageletan, taldekideekin, taldekideren batekin euskaraz solasten duzun? Gutxirekin. Egia da, azkenean ohitura hartu dugula askok, nahiz eta euskeraz jakin, gaztelaniaz egitea, taldean, ba, bueno, Espainiako jende asko dago eremu guztietatik, argentinarrak, Brasilekoak, Txilekoak, eta bueno, azkenean, aldageletan gaztelaniaz egiten da, baina bueno, batzuekin euskeraz egitea saiatzen gara. Ederto Laia, zorte on denboraldi berri honetan jarraitu tinko eta zoriontasuna ematen Atarrabiako herriari, mila esker gurekin egoteagatik. Mila esker zuei.